Kaixo, azalduko dugu Chroma efektua nola egin aplikazio baten. Erabiliko dugun aplikazioa internetetik erabili daiteke, ez dago instalatu beharrik ezer, beraz Chromebooketan erabili daiteke. Aplikazioa da Clipchamp, beraz atera zaigu hau eta sartuko gara hemen. Login emango diogu eta hemen sartuko gara Googleeko erabiltzailearekin. Baietz, honek bideo edizirako hainbat kontu dauzka, baina gaur batez ere zentratuko gara Chroma efektua egiten. Esan beharko diot, bideo berri bat sortzeko. Dauzka bideo editoren elementu normalak, hau da, hemen ikusten dugu pantailan, hemen pistak aterako zaizkigu, irudientzako, bideoentzako, audioentzako, eta ona igoko ditugu gure baliabideak. Bideoak, irudiak eta behar dugu. Hemen daude, hainbat kontu, gero azalduko ditu. Komeni da, eukitzea erabili behar dudan guztia, karpeta batean, nik hemen daukat, eta ekarriko ditut baliabideetan. Hemen daukat bideotxo bat grabatuta Chromarekin, oial berdea atzean daukadala, arrastratuta ekarriko dut. Nire helburua da, pertsonaren irudia soilik gelditzea eta atzean beste fondoren bat jartzea. Hortarako fondo berde hau kenduko diot. Efektuetara joango naiz. Filtros, iragaziak, pila badaude, baina kasu honetan guri interesatzaigu beltza agertzen dena, green screen, pantalla berde, eta ikusten duzue, joan dela, atzeko berdea. Maten badiot. Bale, grabatzen dabil. Kaixo, gaur egingo duguna da. Hemen ari da erreproduzitzen, eta ja kendu diot atzeko fondo. Bi gauza. Hemen moztu behar dio sarrera. Bale, grabatzen dabil. Hemendik moztuko diot, mozteko, artaziak, eta hau, zakarrontzira. Eta volumena baxu dagoenez, joango naiz audiora, eta jarriko diot volumena altua. Orain honi jarri dezaket hemen prediseinatuta dauden irudietako bat. Hemen dauzkat irudiak, hemen bideotxoak ere. Asko eta asko ordaintzekoak dira, baina badaude doainekoak ere. Pentsatu, jarri nahi dudala. Hauxe, plus honi emango diot. Eta ze gertatzen da? Hemen gainean dagoela, beraz, azpian jarri. Kaixo, gaur egingo duguna da, filma bat. Ikusten duzue, horrelako fondoak ere prediseinatuta badauzka. Badaude baita ere argazkiak, testua jartzeko aukera ere badauka, nahi dugun bezala, musika ere jarri genezake, eta transizioak ere dauzka. Nik kasu honetan nire proiektu egin nahi dut, eta ezabatuko diot. Aukera duta daukat, berdean dago ikusten duzue, eta zakarrontzi. Joaten naiz, nik ekarri ditudan bideo eta irudietara, eta jarriko diot honi fondoan argazki bat. Argazkia osorik egoteko, nire irudia, pixka bat ekarriko dut ona, nahi badut handiago egin dezaket, txikiago egin dezaket, nahi dudan bezala. Argazkiak bideo osoa eukitzeko, eta beste elementuren bat ere jarri nezake. Adibidez hemen daukat, irudi bat, baina honi nik fondoak kendu diot, hau GIMPen edo Photoshopen egin daiteke, irudi bati, da jarriko dut hemen gainean. Honi efektu ezberdinak eman dezazket, joaten naiz filtroetara, adibidez emango diot hau. Beste hainbat efektu dauzkat ere, jarriko dut horrela. Ikusiko dugu.
Kaixo, gaur egingo duguna da filma bat prestatu. Hemen sartuko diot berriro, baina handian jarri. Efektu bat emateko. Bueno, egin dut. Musika bat ere jarri nezake. Musika librea daude. Adibidez, hauxe jarriko diot. Ze falta zait? Azala jartzea. Hemen bideotan hainbat efektu dauzkazue. Hau pixkaran begiratzea da. Zer dagoen. Eta hauek ere jar daitezke. Baina nik egingo dut. Fondoa jarri. Eta gero hor jarriko diot testua. Eta hemen aukeratu testuaren blokea eta testura joango naiz. Kaixo, gaur... Hemen transizioa ere sartu dezaket. Aber nola gelditu den. Kaixo, gaur... Hori probatzen joatea da. Ja, amaitu du nire bideoa, kromarekin. Eta orain egingo duena da, esportatu. Kalidade ertainean, adibidez. Eraman daiteke drivera, baina hemen zuzenean gordetzen dit, nik nahi dudan karpetan. Eta listo, egina daukagu gure bideoa. Bueno, hurren arte.